pixkat hori, larota mar garen amarka inguruan sortuta da estilo bat, eta pixkat, zango dugu, gitarra pixutxuak eta distorsionagoak, grabe askokin. Eta hori pixkat, iruro eta mar garen amarkadako psikodelian zea pixkat berreskuratzeuna, o pixkat iruro eta mar garen amarkadako roko horran estilua berreskuratzeuna, baina hori, pixkat kaina gehiago egin. Bai, bai, eta pixu behi egin, gitarra distorsionagoa dakin, da pixkat. Praktikamente esan lege 2000 aziran, eta 2000 eran horren baldiz junta bingo ginean, gau honetan. Baina zaio bat iteko. Baina gola talde bezala funtzionatzen hasi gauze, 2000 aziran. 2000 martxuan lehen hau konzertu da. Berez bertze jo gaueako preparatzen eginean. Azkenean uste baino kantu gehiago genezkan da. Anima eginean, konzertu ematea. Martxuan jo genuen da. Hortxe hola zer jo. Hortik aurrean. Olesti berri egiten hasi ginen, no? Geuriak sortzen hasi ginen. Urte ama, mila ama urtian, ja gero ekon ikantu egin maketatxo bat grau benu. Eta, hoxe, 2017 horreno disku batean benu, 2018 bigarrena, Dilmun, da aurten justu urtarrit bukaeran lau kantuko disko epe motz bat atea benu. Azkenengo EP hau batean genuen bomberenea ekintzaken zigilu piano Elkarlanean, gaiagin elkarlanean batean genuen vinilo azkenengo hau. Eta bueno, ba, hori hango kontatu hori aprobetxatu eta genuen bertan zuzenian bost abesti grau genitun. Bi Dilmun horreko diskokoak, beste bi azken atea duen epe ontako, eta gero kantu bat berri jasartu azken aztontan atea duen. Ba, bai, egitea esan pilua konpontu esan da. Pandemia jaudan etik honean jo... Baina, txigan egon gehan denbora horietan azkenian, nahi bez nahi, aspertu ingea dana, orduan, ba... Gitarra hartu eta... Baina, egitzen alkarri hau ditua bialtzen, idea apuntatzen, maso menos estruktura egiten, karrona. Grabazio batzuk egin, eta bueno, ba, no, egitea zen, aspektu hortan, konfinamentu nahiko produktibo, jo. Hor, basikamente, pixkat, azalera unai genuna, o, bai da pixkat, kantu batean une justu gara hortan, da bai da pixkat amorru digan zehautako kantu bat. Eta pixkat hori azalera unai genuna da, azkenean, bueno, biruzare ez dala dan antzako iguala, nahiz eta esatu da, bueno, klase sozialak esatzen du ez, biruza langile klasia nola jasaten da, burgesia nola jasaten ez da iguala, eta aparte, biruza hau aprobetxauta, eman da eskubide murrizketa latza, ez du nahi itxurai buelta eman ganik, etorrikoan krisian justifikazio bat, eta, bueno, pixkat nola aprobetxau duen pandemia, ba, betikoan kontra, betikoan. Raro. Egia esan, zentzazio... Diferentiak, zielo? Zentzazio raro, hau... Zu hor, dana ematen egotia eta jendia eserita egotia eta maskarri lagin da ez dakizula, o... Parre zaidian, o neharre zaidian, o ez dakizu, baino... Ba, ja, kontzertuan sartu eta zara, de repente, o, buelta eman da. Impacta bitu, pixkatola, uff, baina... Ez da, ba... Egia esan, gero, bilake nahiko zea izan dira, nahiko harrera hona euki dugu, eta zentzu hortatik han bastante guztu batea, eta pixka guazen bildurrak ikore, bueno, ni behintzat zentzazio... Bai, azkenean ondo... Ondo espero honenako nahiko zentzazio hona egin. Ni nebenako ondo pasai, egile esan ez tala, ez tala berdina, ba, beste... Hombre, berotasun hori, ba, oixe, ez tala jasotzen... Baina, eta hori distantzio hori, eta hori, ez tala baino. Oain arte gure kontzertuak izan dianankin konparauta, ba, guretzako behintzat, oso esperientzi diferentia. Oso berri bat. Jende asko esan diguna da baita ere, jende asko, bat ego beste esan diguna da behaientzako ikusteko, inkluso komodutan ala, zeure lekuan eseri, zeure zerbeza egin, da batzoi gustatzen zara formatua, baina, bueno, potzeko egitea zen nahiko gogorra gehatzen. Bai. Bai. Diko, antzeko, bueno, beste soze berria ere hola... Berri bat eta erdi. Bai. Antzeko kontzertu izango baitu, baina bueno, zoze aldau dugu, ba, zoze diferente egite aldea, bat hori
gero motibatzen zuen, zuen kontzertu, baina funtzian, betiko antzeko kontzertu izan. Nia kakitia, jendia ongola eta... Beteta ongola. Preokupazio hori iztaz, beste askotan jutea, beste nubaitea jotzea, eta ber, inor etorreko alda gaur, unaino etorri gaitu, eta... Bueno, kakitia gola ongola. Baina espalakeko laguna, laguna egin da, bueno, ba... Espero zan, eta azkenian, herrian, jendia beti moiztea, hori. Baina azkenian, esan duen bezala, Pandemia gara jaman, kiston zagotak eurra, geroa. Ba, ego hine, de hecho, bastan behar. Azkenian, horren beste denbora gau, ez da gau kontzertuik eta kontzertu prepara berri apenaz ez dugu, orduan lokalea etortzen segideu eta, bueno, gauza berri jakitea. Eta rien da zuelta mandu jo, asuntu bai, gehi pandemia nire ditun gauzak, sekulo gaino material gaioa gau, baina horri danek forma gau, berda. Gero gotien ikusi gau. Sosia, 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 ondilla, ingo.